Asier Altunak eta Telmo Esnalek 2005 urtean zuzendutako komedia dramatikoa da. 12 urteetako lehortearen ostean, esteinatu zen euskerazko lehen film luzea izan zen. Ordura arte esteinatu zirenen artean arrakastatsuena. Etxebeste familiaren oporraldi bitxiak ditu ardatz. Protagonistak Ramon Agirre, Elena Irureta, Iban Garate, Pako Sagartzazu eta Iñake Irastortza dira. 2019 urtean gainera, pelikula honen jarraipena egin zuten. Gaur, klaketan, Aupa Etxebeste eta Agur Etxebeste. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Gaurkoan Aupa Etxebeste, Agur Etxebeste, koizpena, zerrodajetaz hitz egiteko, gurekin Asier Altuna, ongi etorri. Kaixo, zer moduz? Gordion. Oso, no? Ondo, Gustora. zuzendaria, gidoilaria, Marian Fernandezekin batera Txintxua Films ekoiztetxearen sortzaileetako bat. Eta badukat kuriosia galdetzeko zerbait, nisa ez du nintzanen saio hau egitera, askok kixi esaten zuten. Bai. Eta kixi, baina ez zeinak, ni gerora bain jakinet kixi ez izena daukazula, ez da zergatik kixi ez izena. Hori txikitako kontua ia, bakizu garai hartan kuadrian beti ez izenak ipintzen ibiltzen ginen, eta berez lenguzu batek ipinez ostan izen hau. Eta, bueno, ja futbolian eta kixi nitzan, kixi, eta ja gaur arte. Gaur arte, bai. Oso ondo, baina mundu guztiak kixi ez dela. Bintzat, eben industriaren barruan edo zinemaren barruan kixi, oso ondo. Bueno, Aupa Etxebeste izango da pixkat gaur, edo Agur Etxebeste biak gaurko podcastaren ardatza, ze, bueno, bada pelikula garrantzitsu bat, eta izan da, Euskal Zinema gintzan, baina, bueno, tartean egin dituzu hor dokumentalak, beste film luze batzuk, film laburretan ere aritu zea. Ez dakit, pixkat, bueno, proposamen guztioien artean, non sentitzen zea zu erosoago edo askeago dokumentaletan, fikzioan, film laburretan, edo edukiaren arabera izaten da gehiago? Bueno, ni danakin gozatzen dut egisa esan, ez? Bueno, hasieran hasi ginen Telmo eta Bixok laburrak egiten, eta, bueno, izan zen, kriston garai politxak izan ziren horrek, ez? Garai hartan buelta pilo bat eman ginu zen gure laburrekin mundutik, festivalak, bestea, bueno, hasiera polita gero. Aupa Etxebeste bi importantia izan zen, erronka hundisa izalako, lehenengo film luzea eta fikzioa, ez? Eta bueno, dauka kriston horipen politxa. Eta, bueno, gero tartian bakizu, suertau zan bebai, bertsolari teko aukera, eta, bueno, dokumentalian probatzeko gogua, eta nik uste dute danetik probauta gero, seriak ere brinkola behin gendun. Seria da, brinkola, bai. Nola aztu brinkola. Bai, azkenian antzera, ez dakit, proiektu baten aurrian jartzen izenean sartzen ez buru belarri, eta balore berdina moteotzat bati besti bezala, ez? Eta bai igual erronka hundixabak izaten dira fikziozko lanak, presupuesta hundixagoa dagolako, eta lantaldea batez be horrek aldatzen da asko egiteko era, ez? Dokumentala esalik edala espazio bat askeagoa, edo, bueno, misa inditudan dokumental guztixak, neure kamarakin, eta nik grabatu ditut. Askatasun gehiago bezala. Askatasun gehiago, eta espazio libriagoa bezala, ez? Eta, hori, fikzioa esaten noian moduan, dago lantalde handi bat inguruan. Eta, bueno, gainera lantalde hori pixkate azkeneko pelikulakin, Karmelekin, bihurtu da multitudia, ez? Ez dakit, jainbeste jende behiratzen eban atzera, eta derrepente... Asko zineten. Olain arte egin dezu nola lantalderik zabalena, hundiena izan daka? Hundiena. Eta jende asko, eta horrek azkenean, erantzukizuna edo handitxu itzen dau, baina, bueno, kreatiboki igual. Berdin, bai. Egin dituzun gauzen artean, edo lanen artean, bada bat bereziki, bueno, polita eta deigarria iruditu zaidana, ez da agian egin dezun potoloena, baina 2001 urtean bideoklip bat
egin zenuten, okerez baldin manaiz, Fermin Muguruzaren Big Beñat abestia, bai. Nola sortu zen, hoi korrikarentzako egin zen abestiaren baita horren. Ez dakit nola iritsi zaizuen proposamena, ze oroitzapen dituzun, ze, pasadia urte batzuk, baina polita iruditu zaita ipatzea Big Beñaten bideokliparen egilea ere bazeala. Hombre, hori izan zen oso esperientzia politxa bai, ez? Fermin etorri zan gure gana, berak proposatu zigun, bideoklip bat egiteko aukera zegoela, eta, guk erronka oso gustora hartu ginuan, eta, kurioski hori, izan zen bideoklip bakarra, edo, lako lan txiki bakarra. Gerora egin dituzu bideoklip gehiago, edo? Egin ditugu, Maite Larburunak egin ditut batzuk, eta seguro besten bat ere, nahiz koratuko hori, baina, bai. Eta bideoklip hori zinean grabatua dago. Bai? Rodatua dago. Bai, Bai. 16 milimetrotan grabatu ginuan, berez geunkaun presupuestoa, osea, korrika derpende apustu inzun, bai Fermin izango zelako, eta guri utzi, eman ziguten... Ja, ze kuriosa zeluloidean grabatzea. Zeluloidean grabatu gendun. Eta ze polita, aldi. Eta oso polita, eta gero ikusten dozu, eta igartzen da. Bai, testura edo grano hori, ez. Eta, izan zen oso esperientzia politxa, ez? Fermin ere, pertsona ondixa, mirestua, eta oso ondo pasa ginuan. Gero, gai auki gendun, aukera nahi gendun aiteko, eta horre sartu genditun, sekuentzia surrealista batzuk, eta oso politak. Eta niri horrekin geratzen nahi. Nire azkenean oso irudi zalea naiz, eta, de repente irudi bat pentsatu, irudikatu, eta de repente gauzatzea oso gauza handixa da, ez? Niretako zinea egiteko, zinea daukan gauza handienetako da hori, ez? Zuke sortze dituzun mundu berrixak edo irudi propioak edo gauzatzeko aukera, ez? Bai. Eta hor, oso ondo pasa ginuan. Gero, kuadria lagunez betia dago, igual karlanean indako la proiektu. Hor sartu gendun bebai txotxeko xolomo, deitzen ginen. Fin laburreko hori da. Eta, hor, lagun artian, Fermineko oso ondo, eta ondo pasa ginuan. Bueno, agur eta aupa Etxebeste. Lehenengo aupa Etxebesterekin hasiko gea. Pixka testu inguruako katzaldera, mugarri izan da zentzu askotan pelikula, baina lehenik eta behin, iritsi zelako 12 bat urteko lehortearen ostean, euskarazko zinemagintzan, esango dugu fikziozko fin luzeen artean, euskaraz egindakoen artean, egontzera nolabaiteko lehorte edo basamortu bat 12 urtetan etzelako pelikularik estrenatu euskaraz, eta bapatean, bapatean ez, zuek egindako lanari esker, aupa Etxebeste jaio zen. Zuek sentitzen zenuten nolabait erantzunkizuna ez dut esango, baina pixu hori antzematen zenuten, 12 urteren ostean zuek iritsite bapaten euskerazko fin luze bat egite hori, zuentzako pixutxua zen, edo etzen duten pentsatu ere egin, edo etzen ekiten momentu horretan alazenik. Bat ere, nik uste dut guretako gauza normal bat bezala, edo, normal, pelikula bat euskeraz egitea garai hartan esan resa eta esan normala, ez? Baina guretako ja nola gentozen, laburrak egitetik, euskera zen zen labur guztiak aurretik, eta, izan zen modu natural batean telmotan eri okurri du jakun, momentua zala, pelikula bat proposatzeko, ez? Nik urtiak eramaten itxun historia horrekin, lehenengo historia hori, Aupa Etxebesteren historia, korto bat edo zan, nik garai hartan, beti gustatu izan jat idaztia gidoiak, ez? Eta tailerretara jute ditzan. Beti 6 beteko tailerrak edo 2 aste edo baina beti eta eramaten un beti Aupa Etxebesteren historia. Hor lantzera, ez? Eta goratzen dut lehenengo laburra sala eta oso beltza sala. Garai hartan guretako referentzia zian Ales de la Iglesia. Beltza, tono, humorea. Oso beltza, ez? Eta gustatzen zaizkigun kortoa zian oso beltzak. Eta garaian, esan egiten nola korto oso romantikorik. Zian dana asko beltza. Beltzat guk ezagutzen ginuzenak, ez? Eta oso beltza zan, oso, familia baten historia ere, Eta, hori... Poliki, jusan azten bezala, bidean hasieran nik telmos nuen zautzen, hasi nintzen nian idazte historia hori. Baina gero hasi nintzen zinean da lan egiten,
Eta nik uste dut danaren ondorioa izan zela. Ez igual naturala, ez? Natural, porque gu Telmo ni, bai Pablo Bueno ere, da 3. gidoilaria, zineko teknikoa ginean. Ni elektriko bezala egiten nun, Telmok zuzendari laguntzaile edo auxiliar hasiko zan, da gero laguntzaile, eta Pablo soinua egitezun. Eta bitarte hortan, ari ginen bebai, beste zuzendari batzuk nola zuzentzen zaben ikusten, ikasten nola egitezan zinea, eta bueno, junginan pixkate heldutzen edo, ez? Ja, ez gina oso gazteak ere, rodatu gainuenean hau patxe beste, 30-etik gora, 33, 34, ez dakit, horrin guru hortan, ez? Eta, bueno, iritsi ginen, sendotasun batekin edo heldutasun batekin zine munduan eta ja korto batzuk zinean ere esan dezu ez elektriko izatetik eta igual garrantzitsua ere mundu hori guztia ezagutzea, ez? Nik uste hori zinea egiten asko lan egiten ikasten dela, ez? Eta gaur egun ez dakit oso modan daude zine eskolak eta akademiak eta dena oso, ez? Baina egian galdetzen dute, hasi barko litzateke pixkat zuzenean ez sustraietatik. Aukerarik onena base bat eukitza oso ondo dago eta gero zuk interesa badakazu eta kuriosidadia, aztezea ikusten nola zuzentzen daban zuzendari bakoitzak, edo aktoreak, edo kamaran unipintzen daban, eta basoia observatzen, beti mesede egiten dago, ez? Eta gero, ez dakit, ni beti izan dut, guritxi ginala rodatzera kortoak, eta baita upatxe beste, ja, kableekin eta tripodekin da ez ginen estropos egiten, ez? Ja, zela zeuan dana, ez? Zela dan dinamika, zela dan... Eta, bueno, ikasketa horren ondorioz nik uste dut iritsi ginala haupatxe bestera, nahiko, bueno, bintzat ausardia horrekin. Aldunduta eta... Aldunduta, baina, bueno, beti pentsatzen, kriston erronka zala, eta nik uste dut horregatik, egin gedula kriston lan aurretik, eramaten genduen, dana prestatua, osea, kamera nun egon gozan, gauza asko landuak, ez? Da gaina bi izanik hori gertatzen da, ez? Bizatenean, azte eza pixka... Zuzentzearen hori. Guazen pixkat murgiltza pelikulan, bideo bat jarrikoet jarraian, aipatu ez duren tonu beltza zegoela garai hartan asko, eta egia da asko komedia dela esaten dute, nik esango nuke egin gehiago dela tragikomedia edo, ez? Nik uste gehiago zaizula zuri drama eta komedia uztartzea. Eta, pelikulak dituen, tonu aldaketen artean edo, jarraian ikusiko dugu bideo honetan, nik uste antzematen dela ere, baduela pixkat suspensetik, edo, alde ilun hori ere baduela. Ez dakit aspaldi zenuen ikusten zenuen sekuentzia hau. Hau daia, erabakitzen dutenean etxe bestetarrak bueltatzea eta izkutatzea etxean, ez? Eta, Nera rixa, Bergara. Bergara. Hori kurioso izan zen polita, bai, ez? Hemen ikuste ditugu nola saiatzen nahi dian beraien etxea sartzen, eta hori ere marabillosoa Iñaki Irastortzaren pertsonaia nola jokatzen duen beraien... Nola izan zen hau guztia grabatzea, edo tonu hau nola eraiki zenuten, ze badu suspensetik ere, ez dakit Hitchcock edo ze hoi hartzun dituen, baina... Ikusle bezala ere oso mirestua dira, gu saiatu ginen pelikula, algen duen pelikula honena egiten, ez? Zuen gustatzen zaizuen pelikula. Hori da. Eta, karo, hortxe ez? Nagertzen da derbente basura kamioaz. Haude, keinu txiki batzuk, elementu txiki batzuk ez nolait gehitzen dijoaztela tramara, ez? Tensio hori. Hori, azkenean, zineaz, Telmo eta Bisok asko koinziditzen gendun, zine tipo ikusten gendun, daula, eta suspensea da, netako zineko gauzarik handiena, ez? Zer gertatuko da hori elikatu, bizi eta publikoa ipini pasarte hortan, ez? Eta, ez dakit, guke buelta asko eman genion gidoiari badakit. Tonu hori hasieratik zenuten, gidoia epatzen dezula, alegia ez dela komedia soil bat, baizik eta badituela suspense tonu beltz hori, hasieratik zenukat, tonu hori noiz erabakitzen da? Hori nik uste dira zetorrela gure izatetik edo, eta kortoetatik ere, txotxere, da drama bat, baina, daka humore, zehose badaka, ez? Eta Telmo eta Bisok barre asko itxen ginuan garai hartan, eta beti zian olako bueltakin beti, ez? Telmo ezagutzen badezue, egun baten etorriko dala uste ona ere, eta seguro kontatuko zela oso,
daukala humore oso berezia. Berezia, bai, Telmo aipatzen dezula, bada bitxia hemen, Euskal Herrian badago osagai berezi bat, bueno, nazioarten ere egongo da, baina badagoela, hor dazkagu adibidez Moriartytarrak ez, bikoteka, hirukoteka edo elkarranean zuzentzearen hori, Telmo esan aipatzen dezula, egin dituzu bakarka zure proiektuak, baina askotan lotzen zaitugu, hasiera altuna Telmo esnal, da, ia, koen anaiak bezala, ez? Batera lotzen ditugu. Nola da bikoteka zuzentzearen hori? Osea, lanak banandu egiten dituzue, aldi berean egiten duzute lan, erresa da, zaila da, nola da hori? Bueno, erresa ez da, baina bakarrik zuzentzearen ez da erresa. Orduan, ez dakit, niri Telmokin rodatzea izan zen gauza oso naturala. Guk ezagutu ginen zine munduan, bera lan egiten, kuriosidadez, berak, ni garai hartain izeba baten etxe batian bizitzen Larramendi kalean Donostin, Andoengo zine eskolan egonian, eta pertsona batek atia josidan, zeuden rodatzen beko kalean el anonimo, ez dakiz zein zan zuzendaria, bueno, el anonimo pelikula bat, eta atia josidan, norbait, eta zan Telmo, nik ez nekin, Telmo zala, karo. Eta gadetu zian, haber posible zuten kamara ipintzea balkoian. Momentu horretan ezagutu zenun Telmo? Bai, baina, bueno, ezagutu neban geroxeago. Geroxeago. Baina hor, handik urte batzutara, ja ezagutzen hasi ginean, konturatu ginean, ni nitzala, etxe hortako atia zabaldu ziona, eta bera kanpoan segona, ez? Eta Telmokin zinea hasi ginean kriston konexioa, lagunak, oso lagunak ginean, eta, bueno, koinziditzen gendun asko, ez? Eta bide asko indugu elkarrekin. Eta, bueno, hola, hasi ginean, egun baten nik, eramaten un denbora beti gidoiekin, eta berak ere lan batzuk egin da zeuskan, da momentu baten, ez dakit zeinek esasotzan zeini, korto bat inbiako joa, bez? Ibiltzen ginean, besteen kortotan lan egiten da, inko joa bat, eta gertu zan txotx hortikan. Eta hortikan ja? Eta hortikan ja, hori ez. Eta, bueno, bideo oso politxa inginuan. Gero bakoitza bere aldetik ere egin ditugu, oso ezberdina dalako, eta baita interesantia, ez? Ronkak zu bakarrik heltzea, eta, bueno, beste pelikula intimistagoak, edo beste modu batera, ez? Bai. Hau patxo bestera itzuliz. Mugarri izan dela aipatu dut, ez bakarrikan euskaratzelako, baizik eta nik uste dut, bueno, eta datu bat, egon naiz pentsatzen, jende askorentzat izango zen lehen aldia, euskeraz, pelikula bat ikusten zuela zinean. Ze, claro, belaunaldi, ni pentsatzen hori nintzen, ni nire kasuari dagokionez, zalantza daukat ez dute zen nire lehenengo pelikula zinean. Hori da, nahiko datu esanguratsua. Baina itzuliz, etzela bakarrikan euskeraren kontuagatik, baizik eta, bueno, bazuela forma aldetik eta hizkuntza zinematografiko aldetik, nik uste, ordura arte ikusi etzen hizkuntza bat, ez? Hemengo sekuentzia honetan nik uste argi geratzen dela, adibidez, orain arte edo ordura arte etzela horrelakorik ikusten. Orduan, sekuentzia hau jarriko dizut, eta nahi bazu komentatu nola egintzen duten, eta bueno, okerazan nahi traveling bat da. Hemen irudietan ikusten dugu, bueno, beraiek ja etxea sartzen dianean, pixkanaka denboraren iragate hori, igarotze hori nolakoa dan, nola pasatzen den denbora pertsonaiengan, eta kamera ez da gelditzen inongo momentutan. Eta hemen musika azten da. Bueno, apatxa beste rodatu gendun Pasaiko Lonjako frigorifikoan. Hori izan zan platoa. Gu San Pedro... Hau plato batean grabatuta dago, sekuentzia guztia. Orduan hori dana etxe guztia eraikita dago, berez nola, denbora asko pasatze duten etxean, erresten dago asko rodajerako, paretak entzea, kamera ipintzeko, eta, platoan rodatzeko aukera euki gendun, eta, planoa honek dauka zerikusia horrekin, ez? Hirugarren pareta hau kendu iten dugu, eta uste bi movimentutan dago lehin da. Eta gero digitalian dago pegatua... Hau da, ez dago plano bakarra, oza ez da sekuentzia plano bakarra bat? Hortxe dago kortia. Aproitzatzen denzute hormaren iskina hori, hor digitalki sartzeko mozketa. Eta, gero esaten, rodatzeko era, eta horrek nik uste dut daukala, kulpa asko Telmo dakala. Telmo oso abila da, kamera ipintzen, realizo saldetik berak dauka kapazitatea bat izugarria, ez? Eta gaina garai hortarako ja esperientzia asko zeukan, pelikula askotan tekniko bezala ibilita, eta asko gustu handia daka eta oso ondo kolokatzen du. Eta aktoreak, hemen ikuste ditugu aktoreak aidiala denbora guztien gauza desberdinak egiten, baina
gero azaltzen dira, aktoreak kasu honetan... Korrika. Hori, korrika aritzen zian leku batetik bestea. Bai. Baina, bueno, uste bi korte diala bakarrik, Bueno, baina ala ere, bai. aktore hori ikusten dugu Pako Sagartzazu, Bai, eta... hemen sartzen da oin Iban uste, ez... Telma, ez, Elena Irureta dago hor. Eta oin uste ja, Iban ikusi gendula beste kaldean, eta hemen korrika... Osa, hor, Iban Garate korrika iritsi da. Hori da. Bueno, hori da polita, zineko ointxe juten da korrika uste. A ver. Bai, guztien sartu da Iban Garate. Bueno, hizkuntza zinematografikoa, tonu aipatu dugu, euskeraren kontua. Baina nik uste tonu horren barruan ere, zuen pelikuletako gauza interesgarri bat badala, ustezko komedia simple horren barruan gizarte kritikak ere badaudela. Ez, gizarte kritika egiteko, kasu honetan guztiaren gainetik itxurak gordetzearen hori, kasu honetan familia bat nola, izkutatzen da beraien etxean eta esaten dute oporretan daudela. Garrantzitsua iruditzen zaizu, komediaren azpian beti egotea olako ez dakit, gizarte kritika bat, aldarrikapen bat, edo batzuta berdin zaizu izatea zerbait arina besterik gabe. Zurentzako zer garrantzia dauka horrek? Ondixan ikusten dut. Guk beti mirestu asko Buñuel bat adibidez, Buñuelek dazkan pelikuletan, ez dakit, Biridian agoratzen dut. Hor dagon, irudi horren atzian dagon kritika da izugarria eta bere pelikula guztietan. Eta, bueno, uste dut importantia dela, ez? Pelikula harina gustatzen zaizki, baina ez hainbeste. Ikusten badot pelikula bat, gaina barre egiten dutena, edo sufritzen dudana, eta gainera, trasfondo horrek, mugitzen dozta, daskaten ez dakit, keska sozialak edo keskak edo, asko sobeto, ez? Eta horre dia geixen gustatzekakun pelikulak, ez? Koen anaiak... Zuri ikusle bezala ere, oie gustatzen zaizkizu. Claro, noski baietz, bai. De repente parre egiten zaude, baina atzean dago, ez dakit, ez? Baina igabe Anora, plast. Anora. Anora. Gustatu zaizu Anora? Asko. Pasada da. Azkenengo geixen gustatu jaten pelikuletako. Sean Baker da, maixua... Sean Baker da, artista bat, aktoreak aukeratzen, historia kontatzen, baina gainera, zenbat parri ingen duen, Albano Kosovar hori... Eta bukaerak nola hausten zaituen, Florida proiektekin egin zuen moduan. Eta hor dagoen trasfondoa da izugarrixa, ez? Bai, ze ona, gomendatzen dugu. Bide batez, Asier Altunarekin bat egiten eta Anora gomendatzen dugu. Beste bide bat jarriko dizut. Bitxi erut zaidalako. Bueno, puntu honetan ja spoilerrak egitea berdin dio, baina da pelikularen ia amaiera esango genuke. Egun polita. Hau dena, hemen irudietan ikusten dugu ja, beraien itxialdi hori edo amaitu dute, menere pandemiarekin keinu polita. Eta egiten dute, itxura, herrira itzultzen dira, eta batean herrian festa dago, eta beraiek agertzen dira kotxe baten gainean. Hau dena nola gratu zen? Hau benetan festak zidan hor? Edo zuek sortu zenuten hau dena espreski? Txotna bat ipinik gendun, hori bai. Gazta ematen gendun zagartuakin batea. Euskaldunak beti janari eta dariaren truke. Baina, izan txan oso polita. Izan txan, uste, gratu gendula larunba batian, zapatua zan, eta hasi ginen, hemen dago bidekurutxeta kalia, hasi ginen... Hoi bergaran, zauden. Bai. Hasi ginen, lehenengo gure figurantekin egiten plano batzuk goizean. Eta deialdia egin gendun, guardia aldera inguratzeko jendea, ez? Eta poliki-poliki behiratzen gendun atzea, eta zeuan gero eta jende gixau. Eta, guiazen, gu gozatzen, nola? Eta zu, venga, grabatu. Kriston, ez dakit, konakadakin, ez? Atzea, eta momentu batian, guardiko ordu batetan edo, plaza guztia betea, zeuan. Eta kriston girua zeuan, lagun piloa zeren hor, eta izan zen egun polit horietakoa, dana ondo atera zen egun bat, ez? Baina hori, poliki-poliki, deialdi potolo bat inginuan, ni herrikoa izan da, jende asko inguratu zen, eta gero zagardua eta gazta. Hori bera gaur egun egia da, eurokontuarekin igual digitalki egin daitekela hori dira, baina ze garrantzitsua benetan, ez? Benetazko pertsonak eta benetako kokalekuak aukeratzea. Eta polita da, herriko jendiape, parte hartu zebala, eta gero, imaginatu hori, herri guztia ikusten da banean, bere herrixa eta bere herritarrak pelikula barruan, ez? Oso polita, bai. Eta gero, pixkat aurrerago, bideoan ere, ikusi daiteke nolait, laugarren norma baten austura, hau pixkat antzerki bat izango balitz. Bukatu da. Oso polita da momentu hori, ez? Elena Irureta, Ramon Agirre, Iban Garate eta Pako Sagartzazu,
bueno, hau da ikuskizuna. Zatik erabaki zenuten amaiera hori? Bueno, hori bizitza interpretazio bat da, itxura egiten nahi gea, hortaz doa pelikula, eta, bueno, erabaki gendun kino bat, bezala. Hori ez dakit, titulan ondoren da hori, edo... Uste baietz, titula da, eta gero azaltzen da hori, bai. Bueno, keinu txiki bat, besteik ez, bai. 14 urte geroago, Aupa Etxebeste ja bukatuta, Agur Etxebeste azaldu zen, sortu zenuten. Nola sortu zen ideia, betidanik zenuten buruan Agur Etxebeste egitea, nola hasi zen pixkat hori? Bueno, hori dator iruzoin ekosetxeko ekosetxe aldetik, ez? Guk bukatu gendunean, da, bueno, eukizebanean arrakasta Aupa Etxebestek, jaso gendun, beraien gandi, gonbidapena beste bigarren parte bat egiteko, eta guk ez gendu nahi egin, porque hori egin da zegoen, eta beste pelikula batzun nahi egin, eta ez geuden alde, horren alde. Insistitu zuten handik uste 10 urtera edo, bueno, gu beste garai batean garen, bakoitza inzitun bere gauza bere aldetik, eta, bueno, momentu baten, esan gendun, bueno, igual probatuko gendula, eta, bueno, baietz esan gendun, gidoia idatzi gendun, eta rodatu gendun. Eta grabatu zen, lehen aipatu duzu, hasi zinatenean Aupa Etxebeste grabatzen, bueno, nolabait ahaldunduta, edo, bueno, segurtasun batekin egin zenutela. Claro, 14 urteren ostean, eta tartean ikusita egin zenitula film luzeak eta bar, nola iritsi zinaten Agur Etxebeste grabatzera? Ja, zuzendari moduan, imaginatzen beste aldarte batekin, edo beste segurtasun batekin, ez? Bueno, izalik egola, baina aldi berian, historiarekin, Aupa Etxebeste lanpio baten ginuan, gidoia sortzen, eta Agur Etxebeste zain beste. Modu batera bestera, enkargu basan, eta guk, bueno, saiatu ginen, algendun pelikularik ederren egitera, baina, bueno, uki gendun, ez dakit, erronka edo esan berdina. Igual, konfiatu iritsi ginen, edo ez dakit. Kasu honetan, konfiantzak egirekin iritsi zinaten. Ez dakit hori da, ez dakit, baina, ez dakit, nahi pitzen badoztazu biak alderatzen badituzu, bueno, beste ilusio bat, beste, bueno, paperan atzian kriston lana, eta beste erronka klase bazan, ez? Eta hau beste kontu bat izan zan. Testu ingurua ere zeharo desberdina, urte asko. Exigentzia ere igual baita zan, komediara bideratzera, erronka moduan polita, eta pelikula bat egitea beti da erronka berri bat, ez? Eta baina hori, beste aldarte batekin itxik ginen, eta, bueno, nik esate dut, biak egipitzen badeztaztu aukeratzeko, lehenguak Aupa Etxebeste. Aia aipatzen denbora guztian, komedia, tragikomedia, drama, gomendatu iguzu, gustatzen zaizun, ez dakit, ikusle bezala, komedia bat, tragikomedia bat, edo, bueno, nahi dezuna, baina ze pelikula da zuretzat berezia, edo ze zuzendari da referente zuretzat? Jo, horri galdera zaila da hori, Bat baino gehiago esan dezakezu, Bueno, ez dakit, niri, Buñuel bat asko gustatu izan jabeti. Biridian aipatu ez zulen, no ez? Bai. Eta, ez dakit, gero Roy Anderson asko gustatzen gabe bai, a ber, badaka komedia tizio, baina tragikotik ere, hori, bueno, beti flipau izan dut, ez? Ja, hori, etorri zait burura orain, Euskal Herriko, ez dakit, Pikadero pelikula ikusi duzu? Bai. Egia da, nik Pikadero ikusi nunean, hau da, Ben Sharrock ustetzen daria, da Joseu Sabiaga eta Barbara Buenaga. Bai. Gogorazi zidan, Roy Anderson eta Kaurismäki eta... Anguloak eta, ez? Kamera eta... Dena oso kuadrikulatua, eta berezia irudituztean adibidez Pikadero. Baina, barkatu, Roy Anderson aipatzen zenun? Bai, Roy Anderson, eta ez dakit, nahi gustatzekat asko surrealismoa, ez? Irudi surrealistak, ez? Eta Hora, maman sartu zen itun, ere? Momentu surrealista batzuk, ez? Bai, badari olako gauza batzuk, baina, batez be, ez dakit Fellini bat, ez? Felliniren, iruditegia da, espetakularra. Gero, Angelopoulos, bai, asko gustatzekat. Eta komediatik ez dakit, komedia ez da goratzen. Bueno, bota dituzu referente batzuk. Ez hau aipaten nizun, ze, bueno, hemen daukadan bilduma honetatik, gomendatuari beti gustatzen zait oparitzea zerbait, nini euskan, beti bat izaten etargi, zure kasuan bi gomendien euskan hemen, bakit biak igual izagutuko izula, orduan, bietatik ez dakit zein, aukeran emango izut, baina hori moduan, hauetako pelikula bat dak Coena nahien, ez da ezagunenetarikoa eta ez da honenetarikoa, baina, bueno, Quemar después de leer, Burn after reading, George Clooney, eta besta da American Splendor. Hau da,
bueno, ez dakit ez zaituzun pelikula. Hau ez dut ikusi, Bueno, orduan hori, oparituko izugu. Vale, osando. Gutaz gogoratzeko, da Koen anaien pelikulat, bueno, Koen anaia egin dituzte maixuranak. Azkenengo garaikoa edo... Hau da, bai, 2010ko markadakoa. Bai, ez daukat ikusta, eskerrik asko. Aber gustatzen zaizun, zen ikuste baduela ere, ez da Lebowski, No Country for All Men, Fargo eta hoien mailakoa. Bai. Baina bada berezia eta nik uste gustatuko zaizula. Vale, oin goratu dut pelikula bat asko gustatu jaten hau indela 2 urtekoa, eta da El Triángulo de la Tristeza. Bai. Oslo... Bai, Robert Oslunena. Eta horre ikusi nituen Buñuelen punto asko, horrek asko eragiten du zinegile horrek, eta inun parre... Hor barkuko sekuentzia horiekin. Hori da espetakularra. Horri zuzendari honen ez dakit ikusi dezun The Square bera aurreko pelikula. Bai. Berezia da. Bai, hori ezberdina da pixkat, baina, bueno, eske bai lantzi ditu bi gauzak, porque beste lehengoa ere, lasan laura... Bai, elurretan gertatzen zan hori familiaren eta... Hor humorea dago, bai. Hor hasierako sekuentzia mugikorrarekin eta bai, badaude, oso gomendionak, oso ondo. Bueno, hori garri moduan. Eskerrik asko, Asier, ez dakit zerbait esateko gogoz gelditu zean, edo ja askatu dezun barruko guztia, baina guretzako oso aberasgarri izan da, asko ikasi dugu, eta bueno, jarraituko zaitugu etorkizuneko proiektuetan, Karmele ere hortxe dago, aipatu dezu hasieran, ikusteko goz gabiltza, ez dakit zerbait aurreratu daiteken, baina... Bueno, entxe nago azken ukituak moten, soinua eta koloriakin gabiz, pero igual, 2 aste barru 3, ja bukatuta. Oso ondo, usteko desiatzen. Eskerrik asko, plazerra ondisa izan da. Zuri, mi esker, eskerrik asko, eta zuei beste behin, eskerrik asko entzuteagatik eta ikusteagatik, eta urrengo saioetan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko.